Kaixo nere supertxikita superfamilia, zer modu zaudete. Goazen nere bigarren liburuko 10. atalarekin. Zer ikasten dut hemen gure protagonistek. Zuk gauza bat lortu nahi duzunean, konzentratuta egon behar duzu. Hau da, zu bizitzatik despistatua balin bazoaz, agian beste gauzei jartzen diezu arreta. Eta zuk lortu nahi baduzu helburutxo bat, seinalei arreta egin behar diezu. Ze pasatzaile protagonistei, bizkotxo bat egiteko amonaren errezetarekin galduta daude naturan eta elikagai batzu behar dituzte. Orduan, konzentratuta daudenez, seinalei alerta. Azukrerik ez dute, baina koko bat ikusten dute eta hortik azukrea atera daiteke. Behar dituzten lakutxarak, batean, ibilbidean eskola bat ikusten dute eta hor pentsatzutea, jangela bat egongo da. Zesan nahi dut honekin, pista jartzen ditula bizitzak zuk argi duzunean zer nahi duzun. Baino konzentratuta egon behar dugula. Bai, jarraitu bidea eta ikusiko duzu nola azkartzen diren zure nahiak.